Kaixo, gu Jakintza ikastolako ikasleak gara eta gaur egungo gaztei buruzko ohitura buruzko galderak egin behar dizkizuegu. Zer iruditzen zaizu gaur egungo gazteen ohiturak? Bueno, gazte orain oso larri ibiltzen die, Asko eraten du eta gero hor etortzen die, bolarak. Ohitura horietatik zein iruditzen zaizu larriena? Gaztena? Eratea. Eratea eta gehiago gauzak ere bai. Ibiltzen die, ez danok, baino asko bai. Asteburu hemen nola ibiltzen die. Nun eta nola lortzen dute droga debekatuta bali mago? Jende asko ibiltzen da saltzen, eta hori diru asko eramaten du, saltzen, drogak. Eta gero eratea ere bai. Ez dakin nundi hartzen du, baino asko eraten du. Eta zenbat urtetik aurre hasten die olako ohiturakin? Ni telebistan haitzen dut eta oso gaztek hasten diela, 12, 13, 14, hori, bueno, 12 igual asko da esatea baino azkar hasten die, eraten, bai. Nezbait ikusi alduzu gazte edo helduren bat alkoholaren gatik larri? Ikusi bai, festatan askok, festatan. Nor eta non? Hemen kaletik. Kaletik ibiltzen die, eta ikusten da. Gero, asteburun ez dut ikusten, baino festatan asko. Zure ustez, ze gorputzeko atala egiten dio mini alkoholak? Gibelan, izango da, baino asko dana. Zatik gero baita erotzen die eta mini hartzen du eta, bueno, danatik ikusten da. Zure ustez erretzea ona alda gure gorputzerako? Zer da ona? Ez dizutu lertu? Erretzea. Erretzea, ez da, baita, oso txarra da. Eta hori baita, ni uste nun ja kenduta egongo zan, baino ez da kentzen erretzea. Gazte baita. Eta hori kontuna hartuta zerbait ingo zenun zure inguruko erretzen usteko? Hori oso zaila izaten da. Esaten dezu zerretxeko, baina gero badakizu egiten dezu. Zu igual ez dezazten orandi, baina ikusiko deu gero. Baina nik uste ez zeate hasiko azkar, erretxea, Zu badakizu txarra diela, odala. Bueno, mila esker zure erantzunen gatik eta beste bat arte. Agur? Agur, dano. Iruditzen zaizu gaur egungo gazteen ohiturak? Bueno, ni pentsatzen dut gaztek beti gaztea izaten dela. Eta nik denbora baten gazte nitzenen, bueno, ibiltze ginen, divertitze ginen, zehonak egin danakin. Momentu ondoan, gaztek batzuk ez da biltze oso zea, baina ni beti gazten alde izan naiz. Beti izan naiz oso zea, nahi gustatzen gazterie asko, porque behin pasatzen da gazterie eta hori disfruta egin behar da, baino disfruta behar da, sanamente deportekin, pinturan, letzen, gauza hola. Pena da ikustezunen, igual gaztek gehiagia aten gauetan, hoik ematen dizue pena gehiena, baina bestela gaztedie, haupa gaztedie, nahi asko gustatzen zait. Eta larri dienen zein iruditzen zaizu ohitura horietatik larrina? Larrina iruditzen zait, hoi lehenago esan dizutena, por ejemplo, ez nuke esan behar ez, baino drogasuntoa asko penatzen dit asko, porque gure denboran, hoi dana haitze zan kanpon, baino guain bertan daukezu, eta pena hundi ematen ditorrek, gaztedi hola zehatzea, baino nik uste beste batzu badatozte bitarten beste gazte batzu, indarra iken eta bintzat horre zaizte sartu eta hoi oso peligrosoa da. Nezbait ikusi alduzu gazte edo helduren bat alkoholaren gatik larri? Bai. Porque ni izan naiz, ni ateatzen itzen guain 11 urte arte hola, 11 urte pasadie, matutina ateatzen itzen. Da ordu matutina izatezan oso alaie eta oso polile. Juten ziren jendea, ezintzan jun matutina barrun, erarita barimazio joazten, porque urazan gauza bat intzana ordizin. Baina gero ze pasatua gero kendu initzen, porque hanek ustezien moskorrak, neskakin sartzen, estorbatzen, gukin sartzen, eta
hoi oso zea da, osea, nik uste dut itxurak inbar diela onak eta politek ez da esanok, Eta zure ustez alkohola gorputzeako ona ala kaltegarria da? Bueno, esaten duen ez medikuk, por ejemplo, ja edade bat gu barima dauku, baso bat eguardin da, osea, baso bat ez, erdi baso eguardin da gauen bihotzeako ona hemen da. Baina, klaro, ez da ona, eaten badezu litro bat, o juten barimazea gero, kesi kalimotxo, goain beste kalimotxo bat, ez daki zer da gaztek iten duena. Eta dana lurren, da ez daki ez egiten, da gero azken entze pasatzen da, gibela harrapatzen die, da nahi die, una zirrosis, no seke, no se kuantos, da gero oso gaztek hiltzen die. Eta ze gorputzeko ataletan kaltetzen do gehien? Gibela. Gehienak gibela, baina, bueno, ere bai odolen, bihotzen ebai, baina gibela dana zehatu iten do, Gibela, ez dakit nola esango nuke, destruitu, o gibela zehatu, Asko, kantidade asko kinean da. Baina, baso txiki bat, amona bate, baso txiki bat, o erdi bat ola zehatuzkeo, esaten du, sobre todo tinto, ona dela. Nun eta nola lortzen dute droga debekatuta baldin badau? Jakin bagen duke ondo, droga nundi zehatzen duen, porque nik ustete launek beak batzutan, o familikok bai, batzutan, pasatzen da igual, diruen nola ikusten duen, esaten duen, bueno, ni sartu imar den, nahi igual zait, porque nahi hau iloba barima da, ni sartuko baino geho bere launei emango jete. Kontatuko izutan anekdota bat, nire semea gaztea zan, 5 urte o 6 urte zeuken, da behin etorri zen, baino abisatu zien, erabat mareauta zehola. Jun ginen bila eta efektibamente mareauta zeon mutikoa. Eta, klaro, ze pasatu zizu, medikuna jun ginen, eta medikuk esan zion, ume hau, zeo zer eman die drogauta bezala dau. 5 o 6 urte, Eta orduan, mutikoa ondo jarri zanen, 5 o 6 urtekin, esan ginen, Iñaki, ze pasada, ze eman dizu eta. Eman dit, ez dakizenen anaiek, eman dit karamelo bat hartzeko. Eta orduan medikuk esan zion, klaro, hortzeon. Orduan esan zin medikuk, oso importante da gauza bat. Bakarri bere aitetamak eman bardi umeri janarie, o goxokik. Zuk nahi bari madezu, iloba horri, o lo que sea, goxokik bat eman diru eta bere aitetamak esango ez eman bardien. Esan zinei, eta nik orduan dio, gazte batei ez dioto ezer ematen. Ematen bari madiot, ematen dio dirue. Porque drogea dau, eozin lekutan. Hoxe da. Eta zenbat urtetik aurre hasten dio lako oiturakin? Nik uste toi batzutan lehen hau igual azte zien igual 18 urte, 20 urtekin eta zarra xoke bai, baina goan ja deskuidatzen batzea 14-13 urtekin ja hasten die ofrezitzen da, klaro, momentu hartan zu igual bari mazare guk pasatzen ju, tristetasunek eta gauzak, igual zue bezala. Baina, harrapatzen baizu, triste, baju, bastante, hartu zazu, porque ikusiko zu, eta klaro, momentu hartan ikustezea, jolin, hoi da ondo naula, haizu tristura dana junin die. Baina gero ze pasatzen da, zulo baten sartzezea, eta zulo hartatik atatzeko, hoi bai dala tristea, bai familintzako, eta bai danantzako. Diru ipe eta ezerpe, gizajok, eta txarrena, bea, tristena. Zure ustez erretzea ona alda gure gorputzerako? Erretzea ez da erre behar. Igual batzutan ikeie tonterik gazteatzea eta bestek erretzen du eta zuke Ni haundi iteko erre inbar den honeke. Nik inun. Ni neuzken igual 16 urte olokesea eta lan haiten nun da. Ematen nun ez dakiz zer. Baina ez da ona. Behin junitzen medikuta katorra neukelako eta esan zin. Pulmoia pixkat igual ikututa dauzkezu olokesea. Radikal ez da erre behar. Ez da erre behar, robea da. Guain, ni, por ejemplo, erretzen marimado ondokok errespetatu iten diote, porque nien nahi zinor, zehatzeko. Ta hori konduna hartuta zeurraitingo zenun zure ingurukok erretzen usteko? Hombre, nik iten dut beti ni laune dauzket erretzen duena batzuk, eta nik lehena esan dizuten bezala errespetatu iten dut hori, no? Baina ni beha izaten diete, kalte iten naizea, ezazu, erre. Eta hola eunero esaten, zinea juten gea, eta eunero esaten, eta bea gaina bihotzekoa eman zion, eta ez du laskota guitzen do, konsegitu dut, hoi bintzat, horre bintzat, zigaurra utzin do. Pixkanaka. Ezin da, obligatu ezin da persona batei. Inbertzaio, konbentzitu, de alguna manera.
Bueno, mila esker zure erantzunengatik eta beste bat arte. Vale, zueri Agur. asko, agur bai. Agur. Zer iruditzen zaizu gaur egungo gazteen ohiturak? Gaur egungo gazten ohiturak ez dien sanok. Divertitzea ondo da, baina divertitu behar du sanogo. Eta bere lok eta bere garaien egin da bizimo du sanoa eman behar da. Ohitura horietatik zein iruditzen zaizu larriena? Larriena iruditzen zait, alkohola asko edatea eta lo gutxin da parranda asko itea, horik personea lan apaino gehiago izurra hoitzen du. Nun eta nola lortzen dute droga debekatuta balima dago? Nola, ez dizut ulertu. Nun eta nola lortzen dute droga debekatuta balima dago? Hori bizimodu honetan trampa asko dau, da jendea, legez kanpo ibiltzen da jende asko dau, orduan horik ean zirkulotan bilatzeitu eta hortik erresa egin zaie. Zati bakie, ze jende eta inguru hau eta trapitxo onda biztenak hori dana ezautzen duen mundu hori. Eta ze urtetatik aurrea hasten die olako ohiturakin? Ni adilekoa naizenez, nik neonek ena hor ze edadetan hasten dien da ez da hon esateko, zatik hori gazten tarten galdetu beharko litzeke, nahi baino gehiago. Noiz bait ikusi duzu gazte edo lagunen bat alkoholaren gatik lar? Bai, askotan. Bere buru jabe ez dela askotan ikusi du gazteek. Adibidez, aitzena Santo Tomasetako ferin, Donostin, pila bat jende zeon bere burun jabe etzana eta zuti oteko etzan gauza etzanare, bai. Nor eta non? Nik ez dakit esateko nor dien, baina gazteek kuadrilan asko bere burun jabe etzila ikusi nitula, bai. Eta ze gorputzeko ataletak ematen do kalte alkoholak? Alkoholak lehenengo burua, eta gero estomagoa eta ekilibrioa galtzen duzu, bere neuronatan da danen afetatzen duta. Zure ustez erretzea ona alda gure gorputzerako? Ona ez, oso txarra, iruditzen da gaztetan ez dizula kalte egiten, baina ia adin bat aiatzen da, ia pulmoiak eta danak zikintzen die, bezten die eta ia aiatzen da momentu bat, ez da zula arnasea ondo hartzen, da gero arazo pila bat sortzen zaizkizu gorputzen, bai zirkulazio aldetik eta gauza askotan. Da gero gorputze sentitzen zea nekatugoa da osasune galtzen duzu, erabat. Ta hori kontun hartuta zerbait ingo zenun zure inguruko kerretzen usteak? Bueno, nik egingo nukena da, neurri batzu hartu lehizke. Erabat ez da hori jendei ulertze eraztei paino. Bat izango litzike, tabakoa impuesto gehiago jarri, galestigo, eta beste neurri batzu baina hartu dienak ez debekatzea, leku publikotan da erretzea, eta hori ondo dara. Bueno, mila esker zure erantzunengatik eta beste bat arte. Agur? Zer iruditzen zaizu gaur egungo gazteen ohiturak? Bueno, goingo gazte diferente dielenokok, baina pentsatzen askotan pasaiten diela pixka bat, nire iritzie. Zuintza zer iritzi zaizu? Bale. Ondo iritzi zaio behai. Ohitura horietatik zein iruditzen zaizu larriena? Larriena, bueno, segun ze adine daukete, larriena boteioia, iritzi zait. Nun eta nola lortzen dute droga debekatuta balima dago? Nahi iruditzen zat, hemen kale nun baiten, o tabernan, o bilatzen du nun baiten. Ni ziur ez dakit nun, baina egie da lortu iten duela. Eta ze adinetatik aurre hasten die ohitura horiekin?
Ba, ez dakit ziur, baino 16-etik igual gaztetxore baita. Baino 16-etik igual gora baita ere. Noiz bait ikusi dezu gazte edo helduren bat larri alkoholaren gatik? Larri alkoholaren gatik, bai. Gehien bat, Don Bosko ibiltzen diena. Eta nor, eta nun? Nor, ez dakit zeintzu die, zati pilez eren, baino nun, hor dizi, hor kale hortan, kaietxe zarretan eta olako tokitan. Zure ustez alkohola ona da edo kaltegarria da gorpuntzentzat? Gaztentzako kalte handie. Eta handientzako nola neurtu iten due, hortaz ez die neurtutako ez da inbeste mine ematen. Eta ze gorputzeko ataletan ematen do kalte gehien? Gibeletan, eta gaztentza burue eta gero pentsakerak egiteko, eta estudiatzeko, eta gauza askontzako. Zure ustez erretzea ona alda gure gorputzerako? Barkatu ze esan diazu? Erretzea ona aldan gorputzerako. Ez da ona. Ohitura badago, baino ez da ona erretzea. Ikusten da etorkizunerako txarra dela. Eta hori kontun izan da zerbait ingo zenun beste erretzen usteko zure ingurukok? Bai, adibidez, guain nire inguruko jendea gutxi erretzen doia, ikusten duen kalte dela ez beraentzako bakarri, baizik gu ez deun erretzen eta guri kalte iten digute ere baita erretzea. Zatikeak eta kalte iten due gure korputza ere baita, eta hortaz, gehien bat kendu indue erretzez. Bueno, mi esker zure erantzunengatik eta beste bat arte. Agur? Zer iruditzen zaizu gaur egungo gazteen ohiturak? Oso ondo iruditzen. Eta baldin badaude zuretzat batzu txarra, zein iruditzen zaizu txarrena? Txarna zekin? Bai. Txarna askotan bai izaten. Txarna. Txarna izaten da askotan. Amak eta atxe nahi bestu nahitea. Zuentzako, Ez da? Eta nun eta nora lortzen dute droga debekatuta baldin dago? Hoxe ez dakit, esateko. Ez dakit. Eta zenbat urtetik aurrea hasten diola droga eta tabakokin eta? Hoi generalen 16-17 urtekin hasten die. Noiz bait ikusi ezu gazte edo lagun bat alkoholangatik larri? Nola, alkoholangatik? Larri. Larri bai, tartetan ikusten die. Non? Kalen igual. Eta zure ustez ona edo kaltegarria da alkohola? Ona, txarra. Alkohola txarra da. Eta ze gorputzeko ataletan iten dominen? Ze gorputzeko ataletan iten dominen? Zenbat urtekoa? Ze gorputzeko ataletan iten don mine? Hoi danen, barrune bai eta danen, hoi die txarrak. Tabakoare txarra. Zer iruditzen zaizu gaur egungo gazteen ohiturak? Ondo. Ohitura horietatik txarrak batzu baldin badaude, zein egiten zaizu txarrenak? Niretzako behan du etxakuten dela jendea gaur. Nun eta nola erosten dute droga debekatuta baldin dago? Ez dauket idearik ere. Eta zenbat urtetik aurre hasten die droga eta olako ohiturakin? Ez dauket horretaz ez dakit ezer ere. Noiz bait ikusi zu gazte edo helduren bat alkoholaren gatik larri? Alkohola nola? Noiz bait ikusi aldezu gazte edo helduren bat alkoholaren gatik larri? Bai. Nun? Parken, adibidez. Eta gorputzeko ze ataletan kalte egiten do gehien? Gibelen. Zure ustez erretzea ona alda gure gorputzerako? Ez. Eta hori kontuna hartuta zerbait ingo zenun zure ingurukok erretzen usteko? Nere burui inberrizan egon kontra, usteko ni erretzailean izen. Mila esker zure erantzunengatik eta beste bat arte. Agur? Zer iruditzen zaizu gaur egungo gazteen ohiturak? Gaurko gazte ohitura, ze esango zu? Modernoa dela eta horretik zaituko behar du.
Ohitura horietatik zein da larriena edo txarrena? Larriena, lan gutxi dagoela eta lanego, haundik ez, gaurko gaztek. Nun eta nola lortzen dute droga debekatuta baldin badago? Hoi ez da, nik ez da tenitzen da. Eta za adinetatik aurrea hasten die ohitura horiekin nola droga eta tabakokin eta horak? Hoi behar nahi duelako. Behar ez badu nahi, eluke erreber. Zure ustez alkolak ze gorputzeko ataletan iten du? Alkola txarra da, danantzako, gaztentzako eta zarantzako. Asko danezko. Eta noiz baitu ikusi duzu gazte edo helduren bat alkoholaren gatik larri? Askotan, zapatun da jaietan askotan. Zure ustez erretzea ona da gure gorputzerako? Loa esan diazu? Erretzea berrona da gure gorputzerako. Txarra. Eta hori kontuna hartuta zerbait ingo zenun zure inguruko erretzen usteko? Hoi, nik esango izut. Nik ez da erretzen da. Ez da, loa izango da hoi. Bueno, mila esker zure erantzunengatik eta beste bat arte. Vale. Agur.